Gaur eguerdian Blanca Urgel, Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailburua Gernika Lumoko Astra eraikina bizitatu du. Jose Mari Gorroño, Gernika Lumoko alkatearekin batera. Gogoratu aspaldi baten arma fabrika izandako eraikina sormen eta kultura lantegi bihurtu nahi da. Sormen fabrika egiteko Eusko Jaurlaritzak 1.500.000 euroko inbertsioa luzatuko dio Gernika Lumoko udalari. Astra eraikinaren jabea Gernika Lumoko udala da. Udalak hemendik aurrera beste zerbitzu ekintza eta jardunak bultzatuko ditu eta bide luze baten armetatik, arma fabrika izatetik, sormena, kultura eta artearen fabrika bihurtu nahi da Astra, Unzeta eta konpainia eraikina. Proiektuak aintzindari izan nahi du, arlo urbanistikoan, sozialean eta ekonomikoan, eta jakintzaren eta sormenaren esparru bihurtu. Ricardo Bastidaren eraikina eraberritu egingo da, sormen lantegia barrutik joango da eta kanpotik bere itxura ere birmoldatu egingo da. Etorkizunera begira eraikinak erabilera malgua eduki nahi du, zeregin desberdinetarako erabiliko da eta bertan tailer eta material ugari egongo da. Udalak jakinarazi duenez, udalako eraikina prest egotea da helburua. Astrako eraikinaren 11.000 metro kuadroak sortzaileentzako bideratuak izango dira. Urrenez urren, Jose Mari Gorroño, Gernika Lumoko alkatea, eta Blanca Urgel, Kultura Sailburua, entzungo eta ikusiko duguz. Honik eskertu sailburuari, Blanca Urgeleri, beran bizita ona, eta beran laguntza eta beran interesa hau hemen kultura sortzeko, hau honen rehabilitazioa, ez da? Ze beran laguntza barik izan izango posible. Eta gizunez, hau eraikine da Gerniko bombardeon eurretik, hau zan arma fabrike Astrarena, eta gure proiektua da aldatzie. Armak izen zana, kultura eta hezkuntza. Dauda lehenengo peusue, hemen kultura sortzeko, eta berton alboan, gauze konbertsazioetan hezkuntza arloagaz, FP-ko zentroa egiteko. Eta benetan, hau da lehenengo peusue eta gu oso posi gauz. Gainera, biztan da, simbolikoki ze esan nahi ezberdin eta handiak dituen hemen egingo dugun aldaketa, alkateak esan bezala armetatik kulturara pasatzea, sortzaileak hemen babestera. Programak lortu nahi duena da, hemen oso gutxi zaindu den zerbait, orain artean oso gutxi izan den zerbait, da gure sortzaileei gauzak erraztea.